Hernanik hoxe dauke, eozein katxetatik, eozein faio ikusten dana, behaiek jokalari oso desekilibrante dauzkie, eta seguro hortik probetxu atako duela. Aipatu duzule petrolio atera dezaketela edozein jokalditik, eta ala da, hortxe ditu, Hernaniarrak zelaira ateratzen, 15-tekoak txaluak beraintzat ere, Hernani hortxe alboan bai dugu eta urtero animatzen da. Kuadrilla hainbat animatzen dira eta gaurkoan ere ikusi ditugu Hernanikoak eta nola ez. Bere taldeari indartxu animatuko diote gaur berazea. Gaurkoan Ordiziko Armaiak ere maila hori mantentzen duten. Zelaia makarrik ez, Armaian ere behar da. Espero baietz. Ba, zelaian ditugu Ordiziko zain eta hortxe. Agostarekin Julen Goi aurretik. Etxeko azken partidan, bueno, sustetxioa demantziko hor, sai etxean, bueno, badiru azkenean kolpe gogor bat, baina kolpea besterik etzela izan, ez? Bai, no, hasieran, claro, saietxiko gero luzea rekuperatzeko oso zaie dienak, eta, bueno... Mazpare, hobe... Bai, deskantxu hartzen. Hori da. Ba, zelaian ditugu. 30 jokalariak, epaileak gaurkoan. Santiago Merino izango da. Eta partida horretik esan digute, arbitra usarta edo dela, ez? Azkar pitatzen duena, ez? Iruditzen zaionaren arabera. Bai, gaztea eta partidua oso ondo kudeatzen daki. Uzten do jolasten utzi behar danen. Bai, gaurkoan ez duen gehiagik hitz egiten berataz. Hori ere ona izan litzateke. Hori da beti seinale ona. Bai, ikusten dugu, Valentin Cruz. Baloia ateratzeko prest, bi taldeak leku hartuta. Epaia azken kontuak aipatzen, eta bagoatz. Baloia, ezkerra galera, gaurkoan ere guk zail dugu hemen ikusteko otzorekin igarrizko papainua dugu, baina bueno, saiatuko gara. Ikusten duguna behintzat azaltzen, Hernaniarrak hor, lehen arazoa gauzatu nahian, lurrera joan dira, atzera baloia, eskuine galera mugitzen ari dira erditik, saiatu da hor, zuloa bilatzen Hernaniko jokalaria. Gaurkoan bederatzi lanetan Aitor Lukas izango dugu, berak atera du baloia atzera pasa. Eta hortxe berriz ere kolpez kolpe, Hernani aurrera egin nahian. Eta hori da, berain ezaugarrietako bat, ez? Pase motzak eta kolpez kolpe aurrera egiten saiatu, ez? Bai, pazientzie, hori ere bertute oso na da, eozein kiroletan. Eta Hernani badu, hori ez? Noski. Ba, hortxe berriz ere, baloiaren jabetza beraina da, oraindik. Lukasek atzera. Eta badoaz berriz ere ezker regaletik oraingo honetan. Zuloa bilatu du oso ongi Hernaniko jokalaria zela erdian bota dute lurrera. Badoaz berriz, baloia ateratzera. Eta aurrera. Ondo Hernaniarrak lehendabiziko minutu hauetan. Eta Ordiziarrak ere oraingoz behintzat konzentrazioarekin. Eraso saiakera guzti horiek eratzen. Lurrera berriz. Lukasek atzera. Eta ikusten dugu, ez? Hanpo Ordiziak horrelako jokaldietan baloia aurrerantz ostikatzen duen bezala ez, pixkat abiadura bilatu eta aurreko jokalari horien. Eta oso ongi hor! Ronge eta partidako lehendabiziko etxegua. Aipatu dugu. Konzentratu egon bar dela, edozein akatxo ordaintzen dela. Eta oraingo honetan gure alde izan da hori. Hoxe, kurtoso argibila. Oso bizko argibili da hor, defentsa asko igotzen ari da lehenengo fasetan, eta pase oker bat, behiratu gabe indakoa. Jokalari bixi bat aurkitzen dezunen paren, hoxe tokatzen zaizu, etxegoa hueltan. Eta lehen aipatu duzuna, berezko postuan ari zaigu gaur, berez atzera egongo zen, eta ezinezkoa izango zitzaion, ez? Mota honetako jokaldiak egitea, ez? Balenda biziko etxegoa, Kurt Kronge, Hego Afrikarrak sartu du. Eta nola ez? Gauzatzeko aukera izango du Valentin Cruzek. Gaurkoan gogoratu, Valentinek botako ditula ostikoak ohikoa den bezala, baina 10 lanetan Lander Mujika Ordiziarra izango dugula. Hoxe, txeko gaztea. Zuzen eta ondo Valentinek 2 puntu gehiago, 7 eta 8 markagailuan. Hanpo Ordiziarentzat lehendabiziko minutu hauetan. 3. minutuan gaude. Eta bueno, azkeneko astean beste albiste bat ere izan dugu, Bagenekeen, Dele,
Kobi, ezta? Zelanda berrira joateko zelan, beste kurtsoren bat egiteko eta baina, bueno, bertan geratuko zela ordezkoa bilatu arte edo, eta fitxatu du taldeak, ez? Zelanda berritar bat da, ezta? Eta 8 lanetan aritzen du jokalari bat. Bai, oantxe izena burua etzait edortzen, baina Sio-Sio edo... Bai, Sio-Sio Moala edo zen, bai? Bai, Oaklandeko eskolan ezitako jokalari bat, eta, bueno, tamainu ere badauke, bere neurrik ikusi ditugu, eta, bueno, nere alden oso handie. Oso handie. Jokalaren dia bada behintzat, ez? Eta nahi, bueno, 8 lan horietan, gauzak eman ditzaken jokalari bat dirudi, ez? Bai. Eta ipagarria da baita ere, bueno, datu interesgarri horiek bere anaia. George Moala, goi puntan dabilen jokalaria dela, ez? Beraz, bueno, zorait pegatuko zitzaion, ez? Espero dugu, eta eukiko denbora hori akusteko. Hori da. Erasoan orain Hernani, markagailua berdin du nahian ezkerregaletik. Saiatu dira oraingoan ere. Atera dute baloia, atzera Lukase, baina epaiak jokoa geratu du hor. Da, raketik ez alde egitekoetik, zigor golpea, Ordiziaren aurka. Badoa, ostiko Hernaniko jokalaria nik zenbakerik ez dut ikusten. Asier? Anartz. Txikiak dituzte. Anartz elosegi, 13 zenbaken Dabil gaur ostikatzaile bezala. Eta pentsatzen dut gaur makilletare beha jaurtiko dela. Bai. Tuxaren bila joan dira metro batzuk egin eta 22 barruan sartu zaizkigu. Tuxa ateratzeko prest, Iñaki Otxotorena. Ondo Tuxar Erraniarrak. Ongi mugitu dute hor baloia, baina Ordiziarrak defentsan azte bili dira. Atzera berriz. Aurrera egiten saiatu da Hernaniko jokalaria, baina lurrera joan da segituan. Badoaz berriz. Gaur zenbaki egin ikararrizko arazoak izan behar ditugu, Nire bintzat. Hernaniko kamisetan oso txiki. Baloi daudua. Bai, hor ostiko dauen kolpea eraman du, baina nik uste nahi gabe izan dela. Nahiz eta armaiak bizko rantxatu zaizkigun. Eta Tuxa izango da berriz. Askotan ostiko ditan intentzioa baloia taponatzea izaten da, baina posible da... gorputzak bere indarra dara. Hori da. Ez da erreza izaten beti neurtzeaz. Otxotorenak berriz Tuxa, aurrekoa bikain atera dut Hernaniarrek, oraingo honetan. Ies egin dio. Hernanire da baloia. Molbidez, aurrera egin nahian. Talde indartsua da aurreko lan horietan, baina ongi Ordiziarrak, naiz eta aurrera egiten hortuten oso ondo Hernaniarrak hor. Baloia atera nahian Ordiziarrak, oso ongi Ordiziarrak baita ere. Baloia garbia Hernaniren alde. Ies egin dio hor baloiak Hernaniko jokalariari, ni uste Habana ere izan dela. Baloia aurreratu da, epaia besoarekin markatu zari da, baina Ordizi jolasteko gokin dago. Bai, ez da abantaia, ostiko aurrera, presiora Ordiziarrak hor. Ostiko azerura. Airean burrukatuko dute. Eta baloia aurreratu da. Salto egiterakoan, zirrizte egin dio eskutatik eta Habana. Melea izango da, partidako lehendabiziko melea. Eta, bueno, beti esaten duguna, ez? Lehendabiziko melea berezia izaten da, partida guztietan, ez? Pixka bat neurri hartu, aurrekoari azaldu, hemen zaudela, ez? Bai, lehenengo kolpe indartsuna hori izaten da. Hori da. Bueno, pixka berotzeko eretzai gaizki etorriko. Da, inglesez badago esaera bat, no scrum, no win. Hau da, melerik ez balima dago, garaipenik ez dagoela. Ez dago, ez, meletan flojo balima zabiltz, zaila da partida aurrera ateratzea. Ordiziarrak, zile baloiarekin, baina zer adirazi du hor? Habana izan da berriz ere. Berriz. Meletik irteterakoan, gure zortziari Asierri baloiak ies egin dio eta... Bai, aipatu guna, euririk ez, baina lurrare guztia dago, baloia irristako erregongo da gaur, ez? Seguro. Zazpi eta huts, jarraitzen du markagailuan, beste mele bat.
Eta join, hor ikusten dut Hernaniko jokalaria bat arpegian ikaragarrizko bendajearekin. Pentsatzen du suturran edo zerbait izango du, ez? Hausita izango zuen eta hori babestearren. Maskara eta inguruko bendajea. 11 jokalaria dugu, Igor Etxeberria. Mele antolatzen ari dira bi taldeak. Indartxu. Bizkorra atera du hor. Hernaniko jokalariak ongi mugitu du baloia. Paseare ona zen, ez dio ies egin. Naiz eta larri aurrera jarraitu duen. Lukasek baloia, gertura. Ondo Hernaniarrak, 22 barruan Entxegu Marrara gerturatu nahian. Eta zigor golpea. Zigor golpea. Hernaniren aurka. Baloia askatzeagatik, ez? Ba hor dizeak, baloia Hernanien zelaira botatzeko aukera izango du. Halare, Hernanikoak erasoan oso ondo, metroak errez egiten bai, ari dira. Bai ez, ari dira, Ez dute zulo garbiri bilatu oraindik, baina aipatu duzun pazientzi horrekin ez, pixkanaka, golpez, golpe, ari dira metroak egiten. Esfortzuak azkenen ekartzen du bere sarie. Bueno, Ordiziarrak ere defentsa horretan mantentzen duten orain arteko intentsitate eta erosoiek geratzeko gai izaten diren. Tuxa! Mailasak, baterako du. Baloi zikina eta ostikoz. Zerura, aireko burroka. Arrisku egoera. Iker Kortazen baloiaren bila. Eta Tuxa izango da Ordizikoen alde. Baloi nahiko zikine, lurretik bueltaka eta Hernaniko ostikoz kanpo ate du. Baina, baloi zikinetatik era ateratzen dira goza interesgarriak. Moski baietz. 22 barruan Tux bat. Ea zerbait ateratzen dugun hortik. Eta aipatzen genuena, aldaketa batzuk badaude, pixa taldearen plantamentoan, baina bada gauzat sekulu aldatzen ez dena. Eta bata eta bia da. Hori sakratua da, ez? Anpordiziari aia, ez? Aurten lan oso importante egiten ari, Horrek urtean ere egin zuten. Eta irabazita duete postua bai Fernando eta bai Unaiek. Eta Ander izan dena gainera, normalean, lan horietan aritzen dena. Hirugarrengo gizona pena izaten da normalean aurten behintzat. Gaizki formatutako modul bat Ordiziren alde, eta Hernani indartsugo ikusten dugu behintzat puntu honetan. Baloia... Hauei sekula ezingo zai arpegira bota, guztia eman ez dutenik. Hori garbi. Edo besoak etxi dituztenik, Eta gaurkoan ere horrela izango da. Bai, dana ematen du nahi, ezin zaio gehi euskau. Ondo, Ordiziarrak. Hernaniarrak atera dute baloia ordea. Atzera. Eta lehen da biziko ostikoa, bota dutena. Ordiziaren kontra erasoa. Ondo Julen oso ongi mugitu da Izaldarra Iñaki Pulladenarentzat. Oso ongi utzi dio baloia Kronjeri. Gertu dago Entxegu Marratik. Oso ondo Kronje zaintzuen. Lehenengoa saiestu du, bigarrena parean zuen, baina barruraino sartu zaigu Hego Afrikarra, Kontra eraso zoragarria, gauza sinpleak. Hori da, baina ondo eginda, eta prezisioarekin, Azpimarratzeko Iñaki Puñadenaren mugimendua, oso ondo figatu du, eta baloia Entxegu barruan utzi dio Kronjeri. Begira, gaurko lehen da biziko invento hori izan, Kronje 13an jartzea, eta Oraingoz bere fruituk ematen dana. 12 minututan, bi Entxegu. 12 eta huts, marka Joan eta Valentinek gauzatzeko aukera izango du. Gaurkoan aipatzeko baita ere, xerlekuan oier dugula, aurtengoan gutxiko ikusten ari gara, lan kontuak direla eta... Bai, eta egia esan, faltan botatzen den jokalari bada, oso indartsua, oso vertikala. Bete aipatzen dugu hemen askotan pixua eta falta zaigula eta bada etxeko jokalari bat hori ematen duena, Indarra eta pixua.
Eta barrura. Eta barrura, ostiko zokoratua, baina... Zalantzak zuden hor, baina barrura, 14 puntu. Alare ben jenduztien zalantzatzen ben, baina albuko hori bateko oso garbi zuen, Ospatu, inorro jo ospatu du, Bateko oso garbi ikusi du hori, barrura joan zela. 13. minutuan gaude, 14 eta huts markagailuan. Pordizi aurretik gaurko derbi honetan, Hernani dugu aurrez aurre. Ostiko Hernanik. Eta hala ere, aipatu behar da, markagailua 14 eta hutsekoa dela, baina ez dut uste zelaian ikusten ari garena adierazten duen markagailua denik oraingoz behintzat, Inondik ere ez. Epai horiteko 80. minutu arte etxen marko dugu. Hori da. Hernani kontraerasoan. Metro batzuk egin nahian dabil, zelai erdira gertu geratu dira, baina lurrera ondo, motzean mugitu dute hor, baina azti zain zituzten ordiziarrak. Molbidez aurrera egin nahian. Orain honetan ez dute hainbeste metro egitea lortu. Zutik mantendu dute, beraz mola da. Baloi ezin da jokatu. Eta uztartzea ordiziaren alde. Ederki. Bi taldeak bere leku hartzeko zain orain, uztartze horri ekiteko. Denborak aurrera jarraitzen du, baina partida asko dugu aurretik oraindik. Leskano, baloia sartzeko prest, barrura, ondo ordiziarrak indartxu lehen golpe horretan. Asierrek Leskanori, honek ondo Valentinentzat, lurrera argentinarra. Leskano bera baloia atera nahian, ongi utzi dio, oso ongi, Landerrek, intentzio hona zuen jokaldi horrek, geratu egin dute ordea. Abantai ordiziaren alte. Eta zigor golpea. Bai, ez da, Asier? Bai. Zigor golpea izango da Portiziarentzat. Eta makiletara joango da. Bai, berriz ere zigor golpea Hernanirentzat alde ez egiteagatik. Behaien asmoa raka moteltzea izango da, eta askotan mugimenduak ez balemen juzu garbitasunez egiten. Horrek ekartzen du, ez? Epaia bat badugu zelaian. Epaiak erabakitzea, enbazuan ari zarela gehiago, ez? Moteldu nahian baina, ez? Guztiz. Zigor golpea gauzatzeko aukera berri bat izango du. Hor ikusten dugu zelai erdian, Aitzol Garmendia tratamendua jasotzean, sorbaldeko minez. Kolpere bat edo hartu du, ez? Ja. Ostigo zuzena zuen berez, eta bai, asmatu du, 3 puntu gehiago. 17an ditu Ordizierra dagoeneko, eta horrentxe kontuak eurren ez, Asier, hemen fase batzuk egin ditu Portiziak, lehen biziko aldia izan da. Baloia mugitu duguna, orain arte, lapurretak edo kontraraso bizkorrak izan dira. Bai. Jabetza Hernanirena izaten ari da. Oraindik baloi gehiagi gabe eta ere urruntzen goaz. Ematen duenez, sorta ere gure alde dago. Bai, gaurkoan bai. Elosegik atera du Ostigori. Lastima. Gaurkoan bai, irriste egiten du gaurkoan baloiak. Hemen guk kristala nola dugun ikusiko bazenut ere, ikusiko zenuten gaurkoan ez dagoela giroa. Uztartza berriz. Hernania galde izango da, ez? Bai. 17 eta huts, 17 minutuan. Bele errepikatzeko, agindu eman du epaileak, Merino jauna dugu gaurkoan epaile. Oso indartsu ikusten dugu Ordizia, baina Hernanik baloia erraztasunez atera du.
Jada 22 barruan daude. Atzera berriz Lukasek. Indartxu hor Hernaniko jokalaria. Lortu 22an sartzea. Baloi atera nahian dabiltz. Atzera. Azti dabiltz Ordiziakoak defentsa lanetan. Armaiak animoak ematen bere taldeari. Elida hor baloia, Hernani Arrena da jabetza atera dute azkenean. Lukasek, uste dut Garmendia dela, baina zenbakia gaurkoan ikusteko lanak ditugu. Ondo hor berriz Hernaniarrak aurrera egiten, baina Ordiziar paretarekin topatzen dira behin eta berriz. Eskuine galera hemen lekua izan dezake Etxeberriak. Ies egin dio baloiak. Ordiziarena da, Leskano. Ikerrentzat, ostikoa. Bera da baloi bila, baina arazorik gabe. Ongi jaso du Oier Garmendiak. Gaurkoan atzelari lanetan Hernanin. Jokalari veteranoa. Eta hemen entxegua, baina gehiago lortu da dena gainera, Badaki horrek zer den. Altabiran entxeguan lortzen. Bi aban segidan izan ditugu, lehena Ordiziarena, behaz, Uztartze Hernaniren alde. Armaiak ere berotzen hasi. Bai, hori da, Ordizi eta Hernani hor, eta Hernanikoak gutxiago izango dira, baina birikak ona dituzte, Bai. Entzuten zaie, Altamirako saldak berotzen du. Hori da, gaurkoan, salduko zuten gaurkoan, Ze hotza iritsi garenean, nahi ama. Erori eginda mele hori. Hernaniko burua ondoratu eginda. Hori da, berak bote duela. Zigor kolpea Ordiziren alde. Eta pentsatzen dut orain, bai, Tuxaren bila joango direla, Ordiziarrak. Bai, jauna. Bai, ez du gehiagi arriskatu, metro batzuk irazi dituzte hor. Eta Ordiziarentzat izango da Tuxa. Ikusiko dugu zertanako gai diren Ordiziarren baloia eskuan. Bai, esan bezala ez dugulako, gehiagi ikusi oraindik taldea baloia mugitzen. Lauzpabost bat pase besterik ez, orain izango dute aukera horretarako. Unai Lasak baloia ondo lehortu bazpada ere. Eta atera du ongi hor. Arazorik gabe, Landerrek, Valentinentzat, ongi Ordiziarrak hor, lurrera joan da. Kronje bera uste duzela. Bai, arriskatu egin da, lurretik pase bat emanez, eta bueno, jabetza apoio hori eskutatik alde egin dira. Bai, eta Uztartze Hernanien alde. Uztartze Hernanien alde izango da. Baloia galdu dugu. Eta gaurkoan baja moduan aipatu beharrean gaude, Jeronimo Albertarrio, ez dagoela, hortxe baduelako ez, belaunean... Ez, belauna eta eskua. Eta eskua baita ere? Bai. Eskua urre ez dakit zerbait jausita edo fisuran bat izan don, eta, bueno, hortxe rekuperatu nahian dabil. Hori da, pare bat partidu edo ez, eta badiru urrengorako agian izango dela jokatzeko moduan. Espero dugu, baietz. Hernanirentzat izango da baloi hori. Ordizia melea biratzen saiatu da, baina zaio ongi atera. Zigor golpe Hernaniarrentzat, elosegi baloiarekin. Lehen zatiko erdia igaro dugu dagoeneko 22. minutuan gaude. Eta ikusten duzu, oraindik Altamirako teiatuetan elurrak geratzen da, Gaur atxalderako euria eman omen dut eta lur guztia joango omen da, baina hotz honekin euririk ez du egingo. Ez dut uste. Hotz honekin euririk ez du egingo. Xaterako dute Hernaniarrek. Orain arte fin dabiltz lan horretan. Eta oraingoan ere asmatu dute. Lukasek Garmendiari oso ongi utzi dior baloia, ies egin die, baloi hori berreskuratu dugu. Baina epaiak jokuak eratua zuen dagoeneko. Hernaniren abana lehenik, beraz Uztartzea Ordiziren alde.
askotan gehiago balio izaten du baloia mantendu eta fase egiten seitzek lehenengo entxegua sartu baino. Eta hoxe pasatzai Hernaniri, arriskatu inda eta... Eta bai, eta konturatzerako esan dago, 17 eta huts, baina esaten dugu partida berez, ez da, hau da, horrezik oso ondo aprobetxatu ditu izan dituenak, baina jabetza Hernaniren izaten ari da zalantzarik gabe, eta baloi mugimendu gutxi ikusten ari gara orain arte Ordiziarren aldetik. Hor saiatuko dira, lan horretan, ongi mugitu dute baloia. Julenek motorra martxan jarri du. Geratu dituzte, Ordiziarrak jabetza ordea Goierritarrena da oraindik. Baloi bizkorra, Juanma Leskanoren eskutatik. Leskano berriz atzera, Valentinentzat, ostiko honek aldamenera. Ondo, Iñaki Puiladena, baloi hori harrapatu, Zigor Etxeberriari ies egin dio. Baloi harrapatzera joan da, baina Iñaki ere mutil bizkorra du, eta bizkorra esaten dudanean buruaz ari naiz, Bai. Badaki, xagu txikioa bezala askotan, inguruan dabil, baina badirudi badakiela zein den egin dezaken akatsa, ez? Noski bai. Eta badaki baloia nora joan daiteken eta hortxe zegoen harrapatu eta entxegua sartzen. Eta honez gain duen heldutasuna urte askoian, igorezko mailan, eta badaki nun egon eta zein momentutan egon. Eta oraingoan ere horrela zegoen eta partidako 3. entxegua sartu du 22 eta huts markagailuan. 25. minutura iritsi bargarenean Valentinek 2 gehiago egiteko aukera izango du orain. Oso ondo Iñaki Puiladena jokaldi horretan. Eta zuzen, barrura hau ere. kale gutxi egiten du Valentinek, eta gaurkoan ere, ikusten ari gara, elurrarekin ere ondo funtzionatzen duela Argentinarra. 2 puntu gehiago 24 eta huts. Eta presarik ez dezagun izan, baina gogoratu bai, beste entxegu batekin, erasoko bonusa ziurtatua izango zutela Goierritarrek. Aipatu beharren gaude baita ere, azken partida Bartzelonan izan zen, eta zigor gogorra jaso zuen taldeak, Bai, egia esan partidu oso gogorra izango zela bagenekien. Ez genduen asmatu 80 minututan konstantzia hori mantentzen, eta 10-15 minutun kabun behaiek partidutik aldendu ziren, eta ez genduen jakin buelta ematen horri. Alare onartu behar da, aurtengo Bartzelona, ez dela azkeneko urteetan ikusi dugun Bartzelona inundik inora, ez? Oso indartuta dagoen talde bat, eta behaien artean oso ondo ulertzen duena. Bai, somatzen zen ez kimika hori, ez? Ondo funtzionatzen du taldeak. Noski. Garbi dago, hoiek ere aurtengoan Ordiziaren helburu berdinekin, amaituko dutela denboraldia, ez? Playoffetan sartzea, bai, nik uste hori da, zuzeneko aurkari izango dela, ez? Santander, Bartzelona, Ordizi, Gernika agian, ez? Hortxe egongo da burruka hori, ez? Nik uste liga horretan jokatzen egongo dela. Garbi dagoelako, aipatu dugu atzetik getxo atzean geratzen ari dela, baina aurretik aurtengoan agian aurrek urteetan baino gehiago Salvador eta Brak oso indartsu daude, ez? Eta Alcobendas ere agian, ez agian beraien mailan, baina bai aurrekoak, baina pausu bat aurrerago, ez? Baina, bueno, batzutan aztu egin behar dugu ez direla superheroiak. Hori da. Eta ezin zaila irabazi. Hemen bai Salvadorren aurka eta bai Kesusen aurka moko-mokoan izan geniten. Partidu honak izan dira biak, bai jauna. Baina, hoiekin bai dela egia, lehen zu aipatu zuen eta edozein despiste. Garesti ordaintzen da. Hernani pikango ez aurrera egin nahian, baina Ordiziko defentsa oso indartsu ikusten dugu. Eta leku hartuta, bai. Ezkerregaletik sartzen saiatu dira orain, baina Ordiziarrak eratu dituzte. Ondo hor Ordiziarrak, baloi atera bezain pronto. Abanze hori geratu nahian. Lurrera, baina bizkanaka gerturatzen, Aurrera doaz. Apurka metroak irabazten. Entxegu marra. 4 bat, 5 bat metrora izango dute. Ondo Hernaniarrak. Aipatu duna lanez, pazientzia, zindarrez, aurrera egiten. Ez da bat ere erreza hori. Epaiaren partetik, Iskar moduko garen bat.
lasaitu ditu. Hemengo derbiak ere olakoak izaten dira, odolda bihotz asko nasten Bai, dira. ezta, tentsio berezia, ez, pentsatu izango dela. Bai. Kasu askotan, oso gaztetatik ezagutuko zaretelako. Esan nahi dut, maila ezberdinetan elkarren aurka jokatzera ohituta zaudetelako, ez? Noski, eta ez ligan bakarri, baizik eta euskal selekzioan, edo beti izan gara aurkariak izatakatik ez gara inoiz etxaiak izango. Hori da. Batera jokatuta ere bai, baina esan dut beti ere ezagun baten aurka jokatzeak beti du plus bat, ez? Emozionalki edo, ez? Badiru min hartuta dagoela, Hernaniko jokalaria da? Ez dakit, bi galtza gorrik bai, ikusten ditut eta galtza daude. Epailea, bi kapitainek izaten ari da. Beraz hor liskarro eta zora gertatu da. Bai, Hernaniko jokalari bada. Gogoratu 24 eta 30 garren minutura iristen ari garenean. Hernaniko jokalaria bai. Zen, lurrean botata zegoena. Bai, bueno, zutitu da. Epaiaren erabakia. Eta Ordiziako jokalaria kaleratua izan dela ematen du. Fernando López jokalaria txartel hori batez kaleratua izan da. Tuxa Hernaninen alde, bosteko marran, entxaio marratik oso gertu. Tuxa izango da. Otxotorenak atzera. Momentu batean galdu baloia biztaz, baina entxegutik oso gertu Hernaniarrak. Marra gainean behar du baloi horrek, epaia deratzen eta entxegua. Entxegua Hernaniren alde. Ondo landutako entxegua. Oso ondo landutako entxegua, aipatu duzu pazientzia eta, baina gero fisikoki ere oso nekagarriak dira jokaldi horiek. Eta pentsatzen dut, eta ez erasotzailerantza bakarrik, defentsan dagoen entzerete ere oso gogorrak dira, ez? Bai. Gehien bat horrela denboran asko luzatzen direnean, ez? Mola oso ondo deusaztu du, eta ia Ordiziko talde erdi utzi du Moletik kanpo, eta hor behaien sarie. Lehen da biziko 5 puntuak, bai jauna. Eta Elosegik ostikoa gauzatzeko aukera izango du. Anartz, Elosegi, ostikotzailea. Eta ez da sartu. Ez da asmatu. Ez da asmatu. Orain Ordiziren garaia, mailan kolpea jo, eta partidoren jabe egiteko. Eta alde berdinera jokatuko du, erdiko sakea. Kanpora joan da baloi hori. Eta bueno, Ordiziaren helburuetarako ez, nik uste partidarako txarra ez dela entxegua, ez? Hernanarra pixka partidoan jesartzen dira, eta horrek pentsatzen dut jokoare bizituko duela pixka bat, ez? Bai, eta guk ere partido batez gozatzeko, hoben orgeiagoka lehiatuagoa izatea, ez? Eta aldaketa bat egongo da, Ugaitz Aranguren ikusten dugu, min hartuko zuen horbaitek, ez? Ez da txartelik egon, ez? Bai, Fernando López kaleratu izan da. Fernando López kaleratu izan da. Galdu egin dut.
batek edo, ez, aurreko jokalarien beharra sortzen duenean. Atzera. Oso bizko erribilia Xer Alvarez eta ematen duenez baloia lapo... Zigor kolpea izango da. Hernanin alde, Hernanik bizkor atera du. Aireko norgehiagokan, Ordiziren baloia eta zigor kolpea Ordiziren alde. Hernanikoak bota egin direlako errakean. Valentinek aterako du ostiko hori. 6 minutu besterik ez. Lehen zatian baitzeko, baina ben hor Hernaniko jokalaren min hartu egon denean eta kaleratzearekin eta pare bat 3 minutu luzatuko ditu. Berriz ere streaminga ere zuzenan dugu, arazo txiki bat izan da, baina jarraitu dezakezue partida ordenagaileutik edo mugikorretik ere jarraitzen. Tuxia, hanpo Ordizian entzat. Berriz ere Hernaniko jokalari bat lurrean min hartuta. Hogeita lau eta bost. Marka gaioan hanpo Ordiziaren alde. Esan dezakegu Hernani oso joko alai egiten nahi dela, baloi askoan. Bai, asko mugitzen ari dira baloia. Ez, beti agian, aipatu dugu ez, aurreko lan horretan ibiltzen den eta saiatzen den talde bat dela, baina gaurkoan fase asko egiten ari da saiatzen zuloa leku ezberdinetan bilatzen, ez? Bai, bai. Luisa Ordizierrek ondo harrapatu dute, eta saukera Leskanok ondo utzi hor. Baloi alboan zuen jokalariari, baina lurrera joan da, beherak aterako du baloia Leskanok berriz. Indartxu hor Ordiziarrak aurrera egin daian, bai Erroniarrak azti dabiltza, Kronje baloi atzera, Lander Bujekarentzat, ies egin dio, baina atzerantz egin dio ies, baloi hori Ordiziarena da oraindik. Baloi atera nahian Davidz, Leskano. Atzera, Kronjerentzat, Ego Afrikarra ongi mugitu da, baina zailtzuen hor aurrera egitea. Leskanok berriz, aldamenera, ondo hor. Ikerrek baloi hori Julenentzat, oso ongi mugitu da hor Julen, pase ona, azken pase ikaragarria, eta Ikerren entxegua. Lehen aipatu duzu mugimendua hor ere Julenek egin duena, ikaragarria, bazirudien pasea zela garbiena. Pasea oztopatzen saiatu dira, baina gerri mugimendu bat egin, aurrera, eta bakarrik geratu da Iker azken pasea jasotzen. Eta badiru dior, Ordiziko jokalariak min hartuta dagoela, ez? Julen goia beha da. Baloia utzu duenean. Saietxean berriz kolpe txarren bat jasoko zuen, eta oraindik minbena daunez. Lura agian plakajea eraman du, baloia askatu denean. Izan leike. Hankaz oso indartsua den jokalari da, eta, bueno, ikusi dugu, zutik mantentzen, da pase zoragarri eman dio Ikerri, guztia ondo egiteko aukera izan du. Bueno, badiru duzkola ezer, jarraituko du, txaloa beretzat. Jokaldi bikaina egin eta Iker kortari pase ederra eman baitio. Laugarren etxegua sartzeko, bonus puntua ziurtatuta, Xier hori ere. Bai, hori garrantzitsua da beti. Bai. Valentin Cruzek aukera izango du. Ando Jule, ando! Erdirik eta barrura Valentinen ostikoa. Beste bi puntu, euneko darama bai jauna. Eta gogoratu dezagun,
liga osoko, orezko maila osoko zenbakietan, buru-buruan egoten den jokalari bat dela. Lehen hiruen artean, aurten denboraldi honetan lehendabiziko postuan ere izan da, eta gaurko hauekin berriz ere hortxe lehian jarriko da. Bai, hanka bikaina du. Borroka, baina bai zigor golpa izango da. 31 eta 5 eta minutu eta erdi arauzko denbora amaitzeko, baina esan dagoa min hartzea, kaleratze bat, bueno, nik uste 3-4 izango direla gian, epaiak luzatuko dituenak. Ez du lortu kanpo ateatzea. Ez du nahi zuena lortu Ostigorrekin, Garmendiak aurrera, Valentina garrapatu du. Eta kontra erasoan. Ostiko zirriktua bilatzen saiatu da Valentin. Bai, baina zaila zuen, Hor etzegoen inor oso urrun zeuden oraindik Ordiziko jokalariak. 22 urtera izango da Hernaniren alde. Intentzioa etzen txarra, baina gertuen zegoen jokalari Iñaki Puidan zen eta oso urrun zegoen oraindik baloi horretara iritsi ahal izateko. Esan bezala, 22 urtera, Artzelosegik aterako du baloia. Ostikoa, zela dira, Valentinek arazo gabe. Leskano, Ronge, baloi harrapatzerako gainean zuen Etxeberria. Ondo garbitu du baloia Julen Goiak. Oso ondo. Leskano baloi horri aurrera botaz. Metroak eginez. 8 zenbakia zen hori. Mikel Pérez baloi harrapatu duena, Garmendiarentzat. Lurrera joan da, Ordiziarra baloia berreskuratu nahia, baina Hernaniarrena da, baloi hori indartxu Hernaniarra defentsan, baita Ordiziarrak ere laguntzara, Asier Albar deulate. Ondo hor, Hernaniko jokalaria, askatu du baloia. Eta Ostikori kanpora jogo da zuzenean. Izan da, beraz lekura itzuliko da. Epai jauna pixkat galduta ikusten dugu. Bai, baina ez bai, lekura itzuliko da. Eta Fernando zelaira irtengo da, azkenean Ugaitzek ez du sartu beharrik ere izan, ez da melerik duztartzerik izan tarte honetan. Beraz, berriz ere 15 jokalarirekin duguan Ordizia. Arauzko denbora amaitu da, epaiak luzatu nahi duena besterik etzaigu geratzen lehen zatiarekin amaitzeko. Unai Lasa, ondo, tuxo horretan. Eskubira, kontu zor, tartea dago oso ongi, Ikerkorta pase erra, eman dior. Eta entxegu eta entxegua. Julen zen, edo? Julen zen, gaur, urrutiko dien zenbak eguzteko, lana izatea ari naiz. Zuia mugimendu egatik bagarria jango. Pentsez gantzeta joango baziren ez da. Lehenengo fasean zuloa zabaldu die Ikerkortari, eta Ikerkorta hori ere abiadurako jokalaria, nire lehengusua. Hori da, zesango duzuzuk, ez da? Gauza honak besteik ez. Bai, ongi mugitu du hor. Esan ez dela Julenek hasi jokaldia, berak irabazitu metroak horrondo, eta aurreko jokaldean Julenek egin dionaz. Bai, hoxe, eta bide gozoa zabaldu dio. Hori da. 5 puntu gehiago, 5. entxegua, 36 eta 5. Eta entxegua gauzatzeko ere aukera izango du Valentin Cruzek. Bueno, ez da Ostikorik hoberena, oso alderatua dago, eskubi aldera. Eskubia dugu bera. Baina eguneko darama, Ea, mantentzen duen. Indarrez justu, baina... Barrura! Oi, ama! Iritsi gotea, bai. Lehenengo zatiaren amaiera. Amaitu da, 29 eta 5. Eta esan dugu, nik uste berriz zerrepikatu ezakula berdina. Merkadillo Zabala, Ordizia nik uste ari dela erakusten zerbait gehiago bat duela, aukera guztiak baliatu dituelako, baina oso partida parekatu. Gauzak oso ondo egiten ari da, baina ez du zorterik izan, ez? Bai, eta joku Zabalen Ordiziarrek bere indarra aprobetxatu jakin izan du, abiadura eta dauzken errekurtxok, eta entxegutan bukatu duelako.
Bai, entxeguak 5:38 eta 5, eta beno, bigarren zatia geratzen zaigu oraindik, beraz hemen gauza asko gertatu daitezke oraindik. Hementxe gaituzue, 10 minutu barru. Ba, hemen gaude, bigarren zatiari egiteko prest, Hernanik aterako du baloia. Ana Artzelosi hostiga botatzeko prest. Eta beno, lehenengo zatiaren bidetik garritzen du bigarrenak, ez, Asier? Bai, albezain interesgarri iken zaigun. Hostikoa Ana Artzek. Lander Mujikak arazorik gabe baloia hartu eta hostikatu du, kanpora baloi hori. Eta bueno, beste berri interesgarri bat ere badugu, eta da, Getxo bere partida irabazten ari dela, oraingoz behintzat, 14-5 Bartzelonaren aurka. Ez ustekoa, ez, Asier? Bai, izan ere, Getxoan bidea ikusita, oraindik partidu bat irabazi gabe, oso gaizki jolasten, puntu asko kontran. Aurreko astean Bartzelonaren aurka ordizia jokatu zuela, eta talde indartsua dela, ez? Bai. Beno, eta markagailu ona gainera ordiziarentzat. Azkenean arerio zuzen batek galtzea. Beti ere ona da. Bi taldeak hor burrukan. Atzera Lukasek. Garmendia. Iraitz, Garmendia anaiak ditugu, ez? Garmendia anaiak, Oier eta Iraitz, 10 eta 15 zenbakiarekin. Veteranoak biak gainera, ez? Une honetan taldean pentsatzen dut pixu gehien duten jokalariak izango direla, ez? Esperientzia aldetik eta. Bai. Garmendia anaiak, Otxotoren anaiak, elkararten familia dien jokalari asko. Hori da, Ordizin ere bada horrelako zerbait, ez? Esan dugu azken urtean agian jende gehiago ari da biltzen rugbira, baina eta zer esango dizut zuri gainera, ez? Famili batzuk bazaudete hor beti rugbian oso sartuta egon direnak, ez? Goia anailen guzu, kortalen guzuke bai. Hori da. Familiei kontua izan da rugbia orain dela urte gutxi arte, eta orain bai lehen aipatu duzun bezala, badirudi iritsi dela eta geratzeko iritsi dela, ez? Hoixe, sustraiak. Poza ematen du ikusteaz, Goierrin, lehen ordiziko unbea bakarri zirelako, eta orain Goierritik zenbat etortzen den entrenatzera, zenbat lizentzia duen, ez? Bai. Pentsatzeu rugbia txikitatik bizi izan duzuen ontzat, izugarri izango dela, ez? Bai. Hala da bai, eta irauten duen Sukarronek gurean. Badirudi, euria hasi dela. Giro arraroa du gaurkoan, alta biran, hotza ez da joan. Hori ere geratzeko etorri da, lurrera hernaniarrak. Indartxu hor, 5 zenbakia. Xabier Garmendia, hau ere. Aurrera egin nahian, Garmendia. Jokoa geratu du epaileak. Ea etxegun partida gehiagin hasten. Zigor kolpa izango da Hernaniarrentzako goratu, 38 eta 5 dugula markagailua. Baina bigarren zati oso aurretik dugula oraindik. Tubuxera joan dira, kanpora baloia.
Lehenengo zatiko jokalderen kalko amaten du. Pentsatzen dut Hernanik hemen mol bat plantatuko dola. Bai, ez da. Entzai ugerretik hain gertu. Ea ordizi hori saiesteko gaidan. Bartzelonak entxegua, sortu berri du, 14 eta 10, oraindik etxo aurretik. Tuxe aterako du, Otxotorenak. Aipagarria da gaurkoan hernaniarrak Tuxetan egiten ari diren lana. Ez dut gehientxonak harrapatu dituztela arazorik gabe, bat izan ezik agian. Eta hortxe, burrukan hernaniarrak, bigarren entxegua lortu nahian. Ondo ari dira, baina ordiziarrak ere defentsan bere lana fin egiten. Molbidez orain oso indartxo hernaniarrak, barruran zoaz. Barruan baloia eutxita hau. Entxegua. Ezta? Entxegua izan da eta... Zigorren txegua. Zigorren txegua erabaki du. Mola deusestekatik. 5 puntu gehiago, 38 eta 10. Bigarren entxegu hernaniarrentzat, hauek ere pentsatzen dut bonusak ere buruan izango dituztela. Eta, hola ez, entxegua gauzatzeko aukera izango du Anartzelosegik. Aurrekoan kale egin du. Ea oraingoan. Hori aldatu egin da legea. Hasierrek esaten dit zigorren txeguetan dagoeneko ez direla ostigo botatzen. Hori aurtengo legea da, ez? Hoixe, orain bai. aurten arte zigorren txeguetan ostikatu egiten ziren. Zuzenean 7 puntu ematen dizkitzute. Rubia bizirik dago eta legeak ere aldatzen dira, ez? Hoixe. Eta urtero hasieran norbait etorren zaizu da saltzera, ez? Paieren bat edo, zeintzu diren aldatzen diren legeak, ez? Kontuan izateko, ez? Bai. Ba, aurrera egin nahian, hernaniarrak hor, beraien 22kotik atera nahian. Ondo mugitu dute baloia, baina geratu dituzte ordiziarrek, 18 eta 12. Markagailuan. Giroa berotzen ari da pixka bat. Liskarren bat, gaina beti egal berdina izan duna, Iñaki Leonen, nire adineko bat, beti burruka bila. Bai. Beti burruka bila. Lortzen duen arte, noski. Bueno, bai, ez duen gaurkoan lortzen. Zizena, kanpora joan da baloi hori. Leon eta aipatu duzu, beraz, aldaketaren bat egin dute, ez? Bai. Hernanikoek atxeen aldian, eserlekoan baitzegoen, 22arekin. Tuxa izango da, Otxotorenak aterako du. Apurketza, ondo atera, ongi ordiziarrak hor. Ongi mugitu dute, Iker Kortak ondo, oso ongi ordiziarra baloia mugitzen. Kurt Kroge baloiarekin, ezkerrean badu laguntza lastima. Pase hori ez da nahi bezala irten. Pase txar baten ondoren, baina baloia bizirik dago. Baloia bizirik dago. Eta Tuxa Hernanin alde. Ondo ordiziarra hor baloia atera nahi izan du, ezer gertatu aurretik. Entxegu baten bukauz egin jokaldue. Hori da. Ia gure kontran. Ia kontrako entxeguan bihurtzen da, ez? Hernani bere joku irikin oso arriskutsua da, behaz beti begi bat botata eduki behar da. Bai, egia esan, aipatu gainera gaurkoan ordizia baino gehiago ari dira baloia mugitzen. Ez dute agian ordizia bezainbesteko minik egin. Eraginkortasunik izan, baina ondo ari dira jokatzen gaurkoan Hernaniarra. Fernando oso indartxu. Bai, zaila da horrelakoetan Fernando geratzea. Baloi atzera. Xabi Lermaren metroak egiten. Lurrera, ordiziarra, ongi Lander, Valentinentzat, Kroge ies egin dio baloiak. Baloi atzeratua. Oso ongi Valentin hor, baina jokoa geratu du. Eta Liskartxa hor, Julen Goia eta Mikel Bidegarairen artean. Lasai, Julen, lasai! Ez du ikusi zer gertatu den. Espero ez inungo momentuan eskuetara iristea eta
Eta lasaitasun hori mantentzea, azkenean gehien galtzeko duena aurretik doan taldea delako beti. Marbia. Eta rugby da kirol ban, un eskubide ematen dizun, beste min ematea, agresiorik gabe. Plakaje batekin finkatu eta listo. Ondo jokatuz, ez? Eta listo. Gustora geratuz daitezke, ez? Baita ere. Aztu burruka. Ba, ostiko ona, oso ona, ia entxe gumarra alboan izango delako tuxa. Eta indar berdinez erantzuteko gai diren Ordiziarrak. Eta Unai Aragon da. Beraz, bai, izan ere Unai Lasaren aldaketa egon dela dirudi. Ba, Unai Lasak utziko zuen. Agian min hartuta Donostiarra. Unai Aragon dugu orain orpukatzaile lanetan Ordiziar. Tuxo hori hartzen. Gol bidez aurrera egin nahian. Ondo Ordiziarra Asier Alvarezen laguntza somatu da hor. Lurrera bota dituzte. Baloi atera du Leskanok, aurrera egin nahian oso indartxu. Zazpiarekin dele. Arriskatu dira pase horretan, ondo Lander. Ezker Regaletik saiatzea ari dira. Asko mugitu dute baloia Ordiziarrak beste alderaino joateko. Eta baloi aurreratua, baina abantaiera bueltatuko da, eta zigor kolpea Ordiziren alde. Ba, zigor kolpea izango da, oso gertu. Eta zer? Makietara edo tuxera, ziruntza Pentsatzen du tuxera botako dutela, horrelako diferentzia eukita guazen puntu bila, eta guazen jolastera. Agian Melea Ordiziren alde. Melean oso indartxu sentitzen dira Ordiziarrak. Bai, hor gainera aldaketa izan da orain, esan dugu, Unai utzi du, Unai sartu da, indar freskoa. Zerbait ateratzen dugu, Mele horretatik. Unai Aragon beha ere Unai Lasa bezala, pertsona bajue, Melea bebera jaisteko. Bera eramaten duena, ez? Eta ikusten dugu, Gaitzaranguren ere, motzez jantzia dugula, zela irateratzeko prest. Baloi barrura, indartxo Hernaniarrak. Altxatu egin da Hernanira, Melea. Asier baloiarekin, geratu dute, ez dugun baloi hori galtzen. Abentaia berriz ere Ordiziren alde ez egiteagatik. Eta giroa berotzen ari da zelaian, Hernaniko baldurrean etzan da dugu. Denbora aurrera jarraitzen du 11. Minutuan gaude. Epaiak Hernaniko kapitainarekin hitzen bat egin nahi du. Eta uste txartela egongo dela, txartel horia Garmendia nahietako bati. Iraitz izan da 10 minuturako kaleratua. Eta Ordiziak aldaketa, hor zain da Ugaitz, oraindik badiru ez dutela egingo. Melerako leku hartzen ari dira, epaia izketan ari zen. Hernanikoak oinurula ordenean pertsona bat gutxi berekin kontatzen dute, behaz atzean mine egiteko momentua izan daiteke. Iker Korta ere prest dago alboan. Bera ere aukera izan daiteke. Orain bai Ordiziarrak aurrera egite Mele horretan. Barruraino sartu dute, biratu egin dute bentaia Ordiziarentzat, garbi eta biratzekatik kolpera bueltatu da. Ematen du baloiak ez duela lurra ikutu, beraz ezin entxego eman. Eta zera itzultzen gara. Uztartzera bueltatuko gara.
Bi taldeak prest berriz, uztartzerako. Luzatzen ari da, Meleorren prestakuntza. Barrura, eta hortxe oso baju Meleori ongi, atera du Leskanok Ikerrentzat, eta barrura. Entxegua izango da horri zinalde, bigarren entxegua Ikerren partetik. Bultza egin beharrean, bizkorra atera Leskanok Ikerri, eta Liskarra. Liskarra eta hoia beste kontua da. Erotu egin zaigu. Tailea, lau zenbakia. Burua galdu du. Eta bila jontzaio. Zein da? Erotu egin da partidua, alde batetik eta bestetik muturrekoak. Oso itxusia, epaiak zen olako erabaki hartzen duen. Eta hasieran tailea zen burua galduta zebilena, baina hor Ordiziako jokalari bat ere, erori da joku horretan. Eta rugbian ere ez da normalen ematen duena, baizik eta erantzuten duena. Beraz, pentsatzen dut, hau txartel gorrira ematekin amaituko dela. Pare bat agian, ez? Bueno, eta kontu ez dira, puntuak oraindik markagailura igo. Bi taldetako kapitainak pixkat baretzen saiatu beharko lirateke. Bai, eskuetatik joan zaio hor. Hasiera batean Hernaniko jokalari bat zen, baina gero Ordiziakoa ere sartu da, eta nik uste Jon Garmendia. Jon Barandiara markatu zen da. Zerbait gertatu da, Ordiziako jokalari bat lurrean ere badago min hartuta. Ez dakit nola hasi den burruka guztia. Ez, bai, nik ere guk konturatu garenerako tailean horroien bila zebilen, beraz aurretik zerbait gertatu da. Epaien eskuetan geldutuko da. Bizketa daude hirurak. Hala ere, alde honei ere begiratu hartzaie. Ordizia oso indartsu melean. Bai, egia da. Eta bizkor gainera, ez, lehendabizikoan saiatu dira, bultza eginez aurrera sartzen, bigarrengon aldatu dute. Estrategia aldaketak. Hori da, tresna ezberdinak izatea garrantzitsua da beti. Lasaitasuna eskatzen, Julen Goia bere taldeari. Badua epaia, eta horrengoan bai, igo dira puntua markagailura. 53 eta 12. Min hartuta garraitzen du hor. Epaia kapitan ez gain. López da. Talde bakoitzeko bi jokalari ditu. Bai. Tailea eta Kobi Deledona izango dira. Eta horrelakotan nik uste hobe dela. Eta txartel gorri bientzako. Oraindik tailea ere dirudienez burrukarako gogoarekin segitzen du. Eta horrelakotan hobe da gorri ateratzea. Moztu, ezin duzuna da baretu. Beroaldi puntu horrekin dagoen jokalari bat ezin duzuna da. Biraoka eta buiaka doazte biak, behaz. Ordiziako zaleak taileari eskerrona ematen. Bai hori ere ez da, ari uste eta Armaiak ere ez du joko horretan txartu behar. Inoiz txalotu behar, norbait kaleratu agresio bategatik izan denean. Oso lotxagarria, Armaietatik entzuten ari garena. Bai Hernani eta bai Ordiziko afizionatuen partetik. Burua galduta horrelako jendea arriskutsua da kirol honetarako. Bai, eserlekura bidean oraindik zalentzat ere izan ditu hitzak eta keinuak. Jokalari guztiok lehenik eta behin badakigu jokalaria garela eta
esaten diguten entzuteko prest egon behar garela, baina inoiz ez afizionatuei erantzun eta arrotasunez gainera. Bueno, kontu, partiak aurrera jarraitu behar du, aztu dezagun. Aldaketa bikoitza izango da, bai Ordiziak eta bai Erranik ere 16 zenbaki sartuko dute biek. Ugaitz Otaño eta Ugaitz Aranguren, biak 16 eta biak Ugaitz gainera. Bidartean, Valentinek oraindik ostikoa du botatzeko. Eta hau ere... Barrura. Beste bat. Beste 2 puntu, 45 eta 12 markada joan. Eta bi taldeak jokalari bat gutxigorekin izango dira partida osorako. Ordiziren partetik oso antolaketa berezia ikusten dugu. Bai, aldaketa egonda. Bai, ez da, zuzenean, ez, diagonal. Bai. Beraz, baloi motza espero duten seinale. Ba, kanpora joan da zuzenean baloi hori. Aldaketak egin nahian jarraitzen dute bi taldek. Uste dut kiroltasun seinale bat izan dela. Ez delako ohikoa horrelako ostikoak ikustea. Nola kiroltasuna zer esan nahi duzu, Asier? Ez. Ez du ezer esan. Ba, aldaketa bikoitza, Erraniko bi jokalari guzti dute zelaia. Pentsatzen dut txartel gorriaz bukatu delako zuzenean zigor golpe eman dio Hernanin alde eta horrekatik ostikoa. Fernando gutxi du zelaia. Fernandoren partetik oso detaile itxusiak ikusten ari gara. Ostikoa, Leskanok. Zua bilatuz. Malau zenbakiarekin bide garai. Baloi aurrera botaz. Lurrean Jo Barandiaran. Belauniko dago. Nola da posible? Atera dute baloia. 8 zenbakia. Terezen aurrera egin nahian zebilen. Eta oraintxe arrisku handia dugu partida erabat zoratzeko. Asier. Gertatu diren gauza guztiarekin. Nea pixka baretzen garen. Eta berriz ere partidaz gozatzen hasten garen. Partida eder bat ikusten ari ginelago gaurkoan. Kontu, 21 minutura joan gara. Bai, jani bigarren uste dut 12 hola ginela, Leskanok atzera, Lander, musika, ondo Krongerentzat, Ego Afrikarra, oso ondo! Oso indartxu eta etxeuraino iritsiko da. Barruraino, Kronge bera bakarrik. Nolako erreztasunez egin du. Oso errez, entxegua Kurt Krongek. Eta gaurko eta gero nor jartzen duen amabostarekin berriz hau, Ez? Berezko postura itzuli da gaurkoan, Australian jokatzen zuen 13 zenbaki horretara. Australiako ligatik etorri bai da, ez? Bai. Australiako ligatik, nahiz eta bera Hego Afrikarra den. Balketaldean jokatzen da. Hori da, gogoratu dezagun. Mundu mailan frantzikoa dela agian diru gehien mugitzen duena, liga handiena edo, baina bai Australia eta baita Inglaterran ere goi mailako ligak jokatzen direla. Bai, Hego Hemisferioan dauden taldeek oso onak izaten dira. Bai, ezta? Australian gehien bat, ez? Bai. Liga aldetik edo. Eta gero Inglaterrakoak ere duela urte batzuk Europan maila hona ematen zuten, agian jaisten ari da pixka bat. Bueno, nik uste bertan normalen Hego Hemisferioko jokalari asko Inglaterra joatzen jokatzera, baina oain Frantziko ligan gelditzen dira asko eta asko. Beste bat, Valentinen alde. Makina puntu egin ditu gorkoan Argentinarra.
52 eta 12, ja, markagailu hau ja beste kontua da. Ez da ohikoa 50 puntutik gora ikustea, ez da normala izaten. Eta giroa dagoen bezala ez dakit txarrerako ez duten izango. 21 sartu da zelaian, Ander Gutierrez. Txaloak, Hernaniko jokalak entzat, hau bai da, jarrera hon bat. Zalen aldetik, baita jokalariaren aldetik ere. Zenbaki ez du ikusten, 6 zenbakia da. Ostiko traketxa, Juan Maleskanoren partetik. Eta Imano Aldanondo sartuko da. Min hartuta izan dugu hemen partia komentatzen izan da gurekin. Belauneko arazo batzuk zelaitik kanpo mantendu dute. Baina badirudi pixkanaka, bueno, minutu batzuk behintzat jokatzen hasteko dagoela, ez? Eta hau ere... Jokalari oso indartsua. Eta oso garrantzitsua eta askotan egiten duen lana agian jendeak ez du ikusten, ez da ikusten, ez da txarlotzen, baina somatzen da Imanol Ezinbestekoa, ezinbestekoa. Da egiten duen lana, ez? Aldaketa, eta Valentinek utzi dut zelaia. Eta Imanol barrura. Beraz, Landerrek izango ditu gaurkoan, aukera ostikoren botatzeko agian, ez? Horrek ere hanka fina du butiak, eh? Bai. Gogoan dut, debuta egin zuen egunean, guztiak utzi gintuen, hola... Hau bete hortz utzi gintuen. Borrokan bi taldeak. Eta zigor kolpea. Ordizien alde. Bueno, badirudi baretu direla pixka bat, ez? Nervioak. Bai, utzi ditzagun bizkarrak alde batea. Eta jarraitu ezagun partidarekin. Ondoen egiten dakiguna, rugbin jokatzea. Bai, jauna. 24. minutua da. Eta beste aldaketa bat, Hernanik badirudi eserleko astinduko duela, 23. sartuko da. Iban Moreira. Unai Aragon. Tuxe ateratzeko pres, baloia lehortzen. Moreira ere sartzeko pres, bai, orain sartzeko da. Ondo Erdizarra, Ion Baranderan ekarrazari gabe. Ies egin diordea baloi horrek. Zigor golpea. Erdiziaren txat. Hortxe Landerren lehen ostikoa. Eta ondo, metro bat zubidazio ditugu. 22 barruan sartu gaitu, Landerren ostikoak. Asier Ordea sartu da, Ander Alberdiren partez. Aurrekoan egiten debuta. Asier Hernández sartu da, Iker Kortaren partez. Ordiziko arrobiko beste jokalari bat. Imanol lehenengo baloian iaz egin. Imanol Aldanondo iaia iritsia entxeguraino. Jarraitzu dute Ordiziarrak. Eta baloi aurreratua Ordiziren partetik. Imanolen lehenengo esku hartzea zoragarria izan da. Bai, eta iaia sartu zaigu sukalderaino. Ez da azken egunak geratu duten, eta gero, horixe, Habana eta baloia Hernaniarrentzat izango da. Ia, zertan da bien getxo, hori ere interesgarri bai da, Ordiziarentzat. Bizkorratera du zigor golpea. Lehenengo zatia amaitu da, Asier, eta atxeen aldean 26 eta 10 getxo aurretik. Indartxu gorkoan getxoztarrak, eta horrela jarraitzen duten markagailu bikaina bai danpo Ordiziarentzat. Asier Hernández, lepotik erendu dute, hortik horregatik zalen oiuak.
Ustikoa. 12 minutu besterik ez Arauzko denbora amaitzeko. Ustiko bikaina, Landeren partetik. Lortu du metro batzuk aurreratzea behintzat. Naiz eta ziur ez nahi bezain beste. Eta Oier ere sartuko zaigu. Zan dugu, Asier Orbea atera da. Asier Hernández ere bai, eta Oier Goia sartuko da orain. Jon Barandiaran Lazkautarraren ordez. Galo Agiorentzat. Aragon Egondo, Tuxa, Asier Alvarez Deulaterentzat. Leskanok. Gartxu Unai Aragon. Bai. Gogotxu dago gorkoan, Ordiziarra. Ondo, Kronge, ies egin dio baloiak. Plakaje baten ondorioz eta baloia Hernaniarrentzat izango da. Eta hauek ere aldaketa azkena izango da nik uste. Ederki astindu bai dute. Eserlekoa Mikel Imaz. Barrura Mikel Imaz. Eta Mikel Pérez kanpora. Mikel Pérez kanpora. Eta Mikel Aizpurua ere ikusten dugu zela ira ateratzeko prest. Plakaje hona Imanolen partetik. Bai. Ondo Hernaniarragor, baloia mugitzen oso ongi. Garmendia, Oier Garmendia harrapatu dute. Iraitz Garmendiak. Baloia atzera, ondo Orbea hor, baina ies egin di Hernaniko jokalariak. Oso ondo hor! Hernaniko jokalaria metro batzuk aurrera eginez. Garmendia. Moreira, Lurrera, jokalari gaztea. Ez dute hor nahi zuten egin, nahiz eta baloia oraindik Hernaniarrena den. Demorak aurrera jarraitzen du, 30 minutuan gaude, 10 minutu Arazko denbora amaitzeko. Ondo Ordiziarragor defentsan. Desorek Ariska Sauden saiatu da. Eta berriz Liskarra, eta orain honetan behintzat, Ordiziko jokalaria, harrapatu dezen pronto bi eskuak altxatu ditu, beraz. Ai, ama. Mikel Aizpurua sartuko da zelaian. Eta Hernanik ere beste bi jokalari, oraindik erantziz aldaketak 18 eta 19 sartuko dira. Imanol Mendizabal eta Kepa Mijangos. Bitartean, zelaian. Bazirudien melea izango zela, zigor kolpea. Zigor kolpea Ordizinen alde pantalla egiteagatik. Bueno, txartelik eta ez da izan, Liskar txiki horrengatik. Lander Mujika. Kanpora. Tuxan Pordiziarentzat. Eta Aitzol Garmendiak utzi du zelaia Mikel Aizpurua sartzeko. Miguel Aizpuru ere bere postu naturalera itzultzen da. Unai Aragon. Orain arteko denborandia 12 postuan egin du. Hori da. Eta bederatzi lanetan arituko zaigu orain. Bai. Eta Leskano atzera. Leskano aldaketa. Aldatu da. Bai. Mikel behatzi bezala Juanmaren partez. Hernaniarrak
Moreirak zulo baiatu nahian Moreira. Ongi geratu dute ordea. Atzera Garmendia. Eta bigarrena ere lapurtu du. Ia egin du Kronjek lehen zatiko jokaldi berdina, Pasea moztu eta entxeguratzu zen Juan ies egin di ordea. Defentsan presio asko egiten ari da Ordizi. 7 minutu besterik ez, Zarauzko denbora amaitzeko. Aldaketa, esan zela bi jokalari ziren zai, Erranetik sartzeko, eta hortxeak erako dira biak. 18 eta 19arekin, Mendizabal eta Mijangos, eta Zelaia uzten dutenak. Zenbaki egiten badugu esango dizugu, eta estela, holaxe. Ordiziarena da baloia. Azken entxegua lortu nahian da Ordiziarrak. Aurrelariek ere lan pixkat egiteko. Zartako ederra jaso du Gaitz Arangurenek. Eta zigor golpea. Bernarirentzat. Eskuak jartzekatik. Atera dute Tuxa. Ondo Rugaitz baloi harrapatuz, lurrera zaldi biharra. Eta gauzak dauden bezala ez dut uste epaiak gehiagin luzatuko duenik, ez? Naiz ez da denbora asko galdu dugun tartean, ez? 52 eta 12 batekin ez luke zentzu askorik izango. Hernanik oraindik bonus defentsiborako pare bat entxegu behar ditu. Baloia Ordiziarrak. Julenek pare eta topatu du hor parean. Atera dute. Asier aurrera. Lurrera Ordiziarra ere. Eta Mikel berriz. Asier Hernandez entzat, hau ere lurrera. Mikel harrapatu dute baloia askatu horretik. Ordizi. Eta Melea. Denbora aurrera jarraitzen du, 3 minutu. Baina hau amaitu da. 5 puntu, eramango dituan Pordiziak. Eta ederki etorriko zaizkio sailkapeneko 6. postu horretara gerturatzeko. Are gehiago, gehitxok azkenean irabaztea lortzen badu. Baduran gaur Bartzelonaren aurka. Zigor golpea izan da Ordiziren aurka. Zeharka bultze egiteagatik, uztartzea.
Bueno, Bartzelona gerturatu eginda markagailuan 26-15. Baina benetan ikaragarria izan behar du, gaurkoan getxo egiten ari den partida. 16 zenbaki ari da orain, Tuxak ateratzen, Ugaltze Taño. Lurrera. Atzera. Pase Txiroa. Aurrera egin nahian Hernaniarrak, Ordiziarrak erasoa geratu nahian, Garmendia. Indartxu Hernaniko jokalaria, baina aurrean zituen zai, Ordiziarrak. Minutu eskas. Partida amaitzeko. Epaiak zer luzatzen duen gaur. Merino jaunak. Lurrera joan da Etxeberria. Ustiko zorbaloi aurrera botana izan du Ordiziak, baina goikoa geratu du epaiak. Baloi aurreratua uztartzea Ordiziren alde. Zigorolpea. Bizkorratera du Mikelek. Lander itxi dio baloia. Baloi bizkorra, esku bizkorrak. Oso ongi, Kronje zulo abiatzen ongi itxi dio baloia Mikelek, baina izan dute atzetik. Baloia tenen nahian Ordiziarrak, Hernaniarrak ondo ordea defentsa lanetan. Azti dabiltza Bizkor, eta lortu dute erasoa geratzea oraingoz behintzat. Ordiziarrak ez dute amore ematen. Bete da Arauzko denbora. Tuxera joango dira. Bai, eta esan dago, Arauzko denbora bete da, 40 algarrenean gaude, berazea, epaiak zema luzatzen duen. Pentsatzen dut azkeneko jokaldia ikusiko dugula. Zentzurik askoz gehiago luzatzeak. 52 eta 12 Ordizi aurretik. Eraso bonus eta guzti 5 puntu eskuratuko dituzte gaurkan goierritarrek. Unai Aragon. Tuxe ateratzen, Iruarri, Zagaratzari gabe. Oso indartxu Hernaniarrak, gol horretan. Ondo atera du baloia. Oier Goiak, Asier Alvarez deulaten, Txegu Marrara iritsi nahiean. Iritsiko ote da. Eta amaitu da partida. Eta esan dakoa, 52 eta 12. Partida politia ikusi dugu. Pasan Liskarroiek egon diren ezatietan eta aipatu duzuna, ez nik uste hori soberan dagoela beti rugbian, aipatzen duzulako jokuak albideratzen duela beste modu batera gauza horiek depuratzea edo ez dakit nola esan, eta niri are lastima gehiago ematen dit derbi batean izatea, ez? Suposatzen da, hauek festa egunak... Anaitasuna bultzatu beharrean... Eta bi taldeetaz ari naiz, hau festa egunak izan beharko lirateke ez, eta rugbiak aipatu dituzun balio horiek ere baditu, eta ni uste hortik jo behar dugula beti, ez? Eta bueno, partida amaitu da, eta zelaian pasatzen dena, zelaian geratzen da. Eta bueno, hauain garagardo eta pintxo batzukin. Noski baietz. Baretzen ditugu nerbiak. Guk behintzat ospatuko dugu. Bai jauna, mi esker, Asier, gaurkoan gurekin izategatik. Eta bueno, badakit nahiago izan duzula zelaian egotea, beraz. Horrengoan bertan izaten zara. Bai, lan ezberdinak egin behar dira. Bai, mendanetik egin behar da. Bai, beti taldearen alde. Ederki, mi esker Asier, eta nola ez mi esker zuei ere ikusentzuleok. Gogoratu hurrengo txiko partian hemen izango garela. Eta, errege ondorenean izango da, urtarriaren 7an izango da, Altamira hurrengo partida, beraz, hementxe izango baitu zen. Mi esker, eta ondo izan!